Egun on guztioi, lehenik edabideetako lankideoi, gure gonbite onartzeagatik. Eta, nahiko nizueke ongi etorri eta egun on eskaintza berezi bat egin akademiako kidei, irakaslei eta gaur ona hurbildu zareten ikaslei. Badakit, ikasleen artean banatu dela deialdi bat gaur hemen egon zintezten eta aurkezpen honen berri izan zen ezaten, eta eskertzen dizuet hemen izatea. Uste dut, jakina, liburuaren egilei ere nahi diet eskerronik handiena eman, gaur ekitaldi nire ustez garrantzitsu honetan egotera eta parte hartzera gonbidatzeagatik. Iruditzen zaidalako benetan, euskararen historian eta Euskal Herriaren historian garrantzia izango duen argitalpen baten aurrean gaudela. Uste dut, zorionak eman bartzizkiela bereziki liburukote mardul honen atzean dauden ikerle eta egilei. Ez dakit gerorako pentsatuta zenukaten edo ez, baina nik nahiko nituzke aipatu, zilegi bada, Joaquin Gorrotxategi, Iban Igartua, Joseba Lakarra, Patxi Salaberri, Celín Munol, Ricardo Gómez López, Blanca Urgel, Iñaki Camino eta Pello Salaburu. Beraiek dira, liburuaren atal ezberdinen, biltzaile, ikerle eta idazle modura ageri direnak eta uste dut danek merezi dutela aipamena gaurko honetan. Euskararen historiaz hitz egiten digu liburu honek, horrela du izena, baina nik uste dut badala baita ere gure herriaren historiaren ispilu bat. Euskara hitz egin den lurraldeen historia bat, ez bakarrik hizkuntzarena, baita ere lurraldeena, bertan bizi izan diren gizon emakumeena, erakundeena, eta guzti horrek hizkuntzaren evoluzioan izan duen eragina neurri handi batean jasotzen, aztertzen eta esplikatzen duen liburu bada, eta hori garrantzitsua da. Beraz, ez da bakarrik hizkuntzalari ontzako liburu bat. Liburuaren zati handi batzuk jarraitzeko jakina hizkuntzalaritzaz jakin behar da, edo uki behar da intentzio pixka bat, edo borondate pixka bat. Baina hizkuntzalaritzaz ez dakienak ere badu zer ikusia, badu zer irakurria eta badu zer ikasia gaur aurkezten dugun liburu honetan. Uste dut baita ere egoki dela, rekonozimentuen arlo honetan, liburu honetan, nik uste dut izango dela gehien aipatzen den autorea, eta da Luis Michelena. Uste dut, gure hizkuntzaren historiaren azterketak zorra handia duela Luis Michelenarekin. Uste dut neurri handi batean gaur aurkezten den liburu honek jaso egiten duela zor hori eta adierazi egiten duela, eta bertan idazten duten irakasle eta ikertzaile guztien aipamenetan behin da berriz ageri da. Liburuak gauza baliagarri asko ditu. Bat, niretzat oso garrantzitsua eta garrantzitsuago unibertsitatean gauden ezkero da, atzean dakarren bibliografia. Eta benetan aipagarria da bibliografia horretan Luis Michelenaren izenak eta bere zerrendak hartzen duen tokia eta tartea. Uste dut beraz, Gasteizen egonda, Euskal Herriko Unibertsitatearen fakultate honetan egonda, eta liburuaren aurkezpenean zor handi bat daukagula edo Luis Michelenarekin, eta gaurkoa egun egoki badela aitortza hori egiteko. Bibliografiak badu beste ezaugarri bat, benetan garrantzitsu bat, da zenbat izen atzerritar dagoen, zenbat ikerle eta idazle dagoen, beste hizkuntza batzuetatik geure hizkuntzara hurbildu dena, hizkuntzalaritzaren eta linguistikaren mundutik euskararen mundura hurbildu dena, eta bere ikerketa aportatzen duena. Munduan osperik eta izenik handiena izan duten hizkuntzalarien zitak, testuak eta publikazioak ageri dira bibliografia horretan. Eta uste dut ez bakarrik hizkuntzaren historiarako, baita ere hizkuntzaren beraren azterketarako benetako referentzia bat bihurtuko dela liburuan jasota geratu den bibliografia hori, orain arteko ikerketak bere baitan jasotzen dituena. Nik uste dut liburu honek baduela beste alderdi bat oso azpimarragarria. Ni neu, ez naiz hizkuntzalaria, baina euskal filologia ikasi nuen. Eta guk filologia ikasi gendunean ez geneukan horrelakorik. Zorionez ezagutu genituen Michelenaren testuak, eta fonetika historika baska izan zen gure testu nagusia, ezta? Baina ondelako referentziarik ez zegoen.
Momentu honetan liburu hau argitaratzeak eta ikasleontzako referentzia bihurtzeak esan nahi du, beste gauza batzuen artean, zer aurrerapen egin duen herri honek bere erakundetzean. Ze garrantzitsua den herri honentzat unibertsitate bat edukitzea. Eta ze garrantzitsua den unibertsitate horren inguruan ikasleez gainera, irakasleak eta ikertzaileak egotea. Eta guzti hori erakusten du baita ere gaur aurkezten den liburu honek. Eta gauzak epaitzen ditugunean eta sarritan epaitu behar izaten ditugu eta egiten dugu danok. Oso garrantzitsua da perspektiba edukitzea. Eta atzora begiratuta edo eguneko egunera begiratuta ez dago perspektibari. Gauzak 50 urteko perspektiba baten jartzen ditugunean seguruna lehen ikusten ez ganean garrantzia ikusten digu. Uste dut liburu honek erakusten digula guzti horren garrantzia. Gure herrian osatu den unibertsitatearen eta zientzia arloaren garrantzi hori. Eta uste dut garrantzi hori bera duela eta hau ere badagokio euskararen historiari hizkuntzaren ezagutzak, hizkuntzaren erabilerak eta gure hizkuntzaren zabalkundeak izan duen argazkiak. Ze esan dezakegu eta liburu honetan ikusten den historiak ere laguntzen dugu afirmazio hori egiten dauden zailtasun guztiak ukatu gabe euskararen irakaskuntzak, euskararen erabilerak, euskararen zabalkundeak eta euskarari buruzko ikerketak inoiz ezagutu ez duen bezalako momentu bat bizi duela. Eta uste dut hori danok pozik egoteko modukoa eta jende asko zoriontzeko modukoa dela. Beraz, zorionak eta eskerrik asko dagokizuen guztiei.